Sondika, txori-hegalarien habia. Mendebeteko hegaldi luzea aztertzeko orduan, era askotako eragileak hartu behar dira kontuan. Baina benetako protagonistak herritarrak eurak dira. Horregaitik, hona hemen Sondikako historia, sondikoztarren ahotik. Gerra, gerra ostea eta diktadurea. Ez dago esan beharrik gure lekuko nagusienentzat 3 urteko gerra zitala izan dala bizikizunik lazgarriena. Denbora tarte horretan bizirik irautea zan helburua, baina ez zan erraza. Bonbardaketak, gorrotoa eta ikusi ezinak, kartzelako egonaldiak. Preso eroan ebenetako bat orduko alkatea izan zan, Mateo Vidaurrazaga. Egoera larri horrek eraginda, familia askok premiazko gauzak gurdian sartu eta alde egin beharra izan eban batez bere ezkerraldera. Hemetik joan gintzizen gu Gallartara. Gallartara. Behiegaz eta danagaz. Oinez, Gallartaraino, zenbait, ez da nik zenbait tardeko gendun iten. Eta ni akortan naz Gallartan, han egon zan minea, zulo bat handie, eta egoten gintzezan, familia Capetillo izen zan hurrean, hori akortan naz ni, eh? Bai. Han Gallartan, eta emoten euskuen koite dute eukien aiateko. Eta gero ja, pasazenean emeti folloia etor gintzen Ostabere, etxera. Nire ama lotu zan <clears throat> Jonegaz, Jon Txikarra, 3 urteaz. Nebak zaharrenak biek, 17 eta 18 urteaz, frentera eraman zituzen biek, eta gu Frantzien, eta aitun eta gizonak kartzelan. Orduan zure ama bakarrik lotu zen. Bakarrik. Ama amagaz. Ama ama eta Jon 3 urteaz. ¿Qué recuerdo tienes de los años de la guerra? ¿Qué te voy a decir? Que notábamos cómo fusilaban a la gente, en serio. A las 6:30 de la mañana empezaban y ta, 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 En y el claro. cementerio de Derio, ¿no? Sí, nosotros éramos jóvenes, pero claro, los padres sabían, y nosotros sí que oíamos los tiros, ta, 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 y los padres que eran ya en eso, aquellos decían, mira, ahí están fusilando, y claro, fusilaban a montones de gente. Los refugios, pues mira, se habilitaron refugios en, bueno, por ejemplo, todos los túneles que había o agujeros que había, se aprovechaban. Eta orduan zure nebea joaten zan? Tunel nausien ganera, zan, Artxandako beko alderrire, igoten zan pinu betera eta joten kornetea, etorten zenean ja aeroplanoak. Akortan naz, gerran kontue, behi bat euki eta bera koizu eta eroan inoskuen be bai, eta itxi ez be barik. Hori gerra denporan. Gerra denporan. Zuk, justo Ajuria ez zendun? Bai. Ze hori hil egin eben, ez da? Bai. Ta nor zan justo Ajuria edo? Sekretarioa, Sondiego sekretarioa. Gehiago zan kartzelan gure aiteaz, aite eukin genuen kartzelan orduen, justo, Sondiken alkatea zana, eta Juan Cruz Orozco beste bat. Justo fusilu egin zegoen. Eta Orozco etor zan txarto. Ez zera hilten. Gure aite lehenago etor zan. Ta non egon ziren kartzelan? Larrinan. Gerra denporan, hemen sartu zinean, Koioteren zaitu zen danak. Una cosa tan, tan, tan dura, tan dura, tan dura, tan dura, y que los recuerdos no se olvidan. 1937ko udabarrian, euskal agintariek antolatutako umeen eta helduen erbesteratzeak hasi ziran. Frantziara, Ingalaterrara, Errusiara. 71.000 pertsona inguru joan ziran atzerrira. Hauxe izan zan gerrateko gertaera negargarri eta hunkigarrienetarikoa. Familiak deseginda, nebarrebak bananduta. Sondikako umeak be tarteko izan ziran. Nosotros fuimos a Francia, evacuados a Francia. Nosotros nos montamos en el barco. Y a mi aita cuando venía, los aitas que nos acompañaron, a mi aita le detuvieron en el camino. Y le llevaron a prisión y yo estuve sin 6 años sin verle. El bombardeo de Guernica, nosotros ese mismo día salimos para Francia. De Sondika fuimos unos 42 y algunos cogimos algunos del Loiu, pero pocos. Y fuisteis en un barco. En barco hasta sí, Burdeos. En barco, en un pesquero. ¿En un pesquero? En un pesquero, si no estaba todo en guerra. De tal manera que nos pararon en el alta mar, un barco español. Y claro, a todo aquel que iba en el barco y que había cumplido los 18 años, le quitaban porque le mandaban al frente. Gu Karrantzara joan ginen. Bai. Eta geu be emon genduan pinudi beten. Gero hurrengo goixean, Josen aitek koi genduzen kotxean eta eroan genduzen Santanderrera barkuko egiteko. Claro, ez zenduen jakin ez nora zoazen, ez zenbat denporarako. Ez nora, ez zelan, ez etxetik inoz urten barik. Fuimos a Donibane Garazi. Sí. Y allí estuvimos 3 años. En un campamento No, era un estuvisteis? cuartel antiguo. Sí. Era un cuartel, la Citadel, que es de los tiempos de Napoleón. Lehenengo Citadelen. Bai, gero, gerra hasi zanean, eroan genduzen Armendaritzera. ¿Cuál era vuestra dinámica allí? ¿Qué es lo que hacíais en un día normal? ¿Vosotros ibais a la escuela? ¿Teníais profesores? Todo, estaba muy organizado, pero muy bien organizado. Teníamos profesores, había un director general, había andereños, había todo, eso estaba ya estudiado. Goixean altzeu, ta jantzi, bueno, garbitu eta jantzi, te arnostan, txokolatea. Egunero txokolatea, doemekatan kafesnea. Eta gero eskolara. Ez, andereñoak bere zuekaz joan ziren? Bai. Bueno, poliziene gu baxen gerora joan zan. Hor, eta poliziene zeuekaz egon zan hor? Bai. Eta han egoala bere andereño beharra iten eban? Bai. Eta jatekoa eta kasureko zer izeten zan? Lente jatekoa zen gogoan, beste batez, enazakortan. Egunero lentejak? Ez. Ez, egunero ez, bai lenteja nik ez zeukela nuen zuzen jan. Eta gero beste era bateko beharginek eta bere egongo ziren, ezta? Ba, kasure Guztirik. Jatekoa eta prestetan sukaldariek eta holangoak bere egongo ziren, ezta? Sukaldariek erropea garbitako, bai egon zan tailerra josteko. Bueno, batzuk erropea garbitako, beste batzuk josteko, beste batzuk plantxetako, grupoak egon ziren. El año 39, el año, iba a entrar el 40, ya nosotros venimos pa aquí, porque ya entraban los alemanes. Eta bueltea zer egin zenduen, barriro barkuen? Ez, haraino ez dakit nondik etorri ginen, bai, autobusean, etorri ginen Bilboko Miserikordiaren. Eta etxera heltzeko gogoa aukiko zenduen, ezta? Ba, bai. Gurasoak eta ikusi. Han egin genduen lo, eta aurreko goizean etorri ziren, gurasoak bi. Gerrea gogorra, latza, bortitza izan zan. Baina ostean etorritakoa ez zan hobea izan. Gerra ostea eta diktadura luzea. Gosea, errazionamendu kartilak, estraperloa, euskeraz egitea galera sota, kartzelako egonaldi luzeak, eskolako zigorrak eta derrigor bete beharrekoak. Hamarkada asko joan dira, baina ezin ahaztu bizi izandakoak. ¿Y cómo encontrasteis Sondika después de 3 años? Pues, ¿qué te voy a decir? No había guerra, ¿no? Guerra no había, pero había una necesidad, un hambre. No, hay que entender que era la guerra, cantidad de gentes, dueños de caseríos y demás, estaban todavía en la guerra. Hubo gente que estuvo hasta 8 años. Les tocó lo que estuvo en la guerra, más luego les metieron, fueron al ejército militar a hacer la mili. Mutilek zaharrenak biek, gerran egon ziren. Gudari modun joan ziren? Ez, ke ba. 18 urteaz Francok eran zituzen. Zaharrena esan etorri. Esan buelta? Ez, ez genuen jakin ez noz hil zan, ez non hil zan, edo zer pase zan. Ze, claro, orduen, ba, Franco ezin zela ziren, ba, eta gero elixan bitartez, jakin gendun, hil dala. 7 urtean zirtu zen besteak. Estuvien gerran egon ziren, eta gerra ostean 7 urtean zitu zen, kuartelean. Bueno, berak eta beste guztiek. La posguerra, porque digo, había una carencia total de gente pa trabajar la huerta. Era la labor de la mujer, le tocaba hacer de todo. Y eso duró mucho, claro, no duró 3 días. Venía gente de Baracaldo. Sí. Y nos pedían, fíjate tú si hubo hambre, la berza ya sabes, el tronco de la berza nos decían a ver si le damos para comer. El tronco de la berza. Pero eso coméis. Y dice, ¿qué vamos a comer? Si no tenemos otra cosa. Y les di un montón de berzas. No sé si les di una docena de berzas. Les dije, venga, ya largaros pa casa. Joder, iban, bueno, como si les hubiera tocado a las pobres la lotería. Es que hubo hambre de narices, ¿eh? Errazionamientuko kartillak, Bai. eta horre gauzak, eta horrek esetu dozu zuk? Bai, esetu dut. Eta bi lebe jonaz, kartillez, Azure joten nintzen, Azur bakizu, no? Ayuntamientuen ondon, han ote zan dendatxu bet, eta arra joten nintzen kartillez, ba, hori apur bet ekarten edo, zerako kafe apur bet edo holango ze, askorik ez. Había que ir a la cola siempre, a la cola, y te daban una cantidad determinada según el número de familiar. Para coger el tabaco, por ejemplo, el tabaco, y teníamos que ir hasta Izartza. En mi casa nadie ha fumado. Y como nosotros, ya incluso gente que fumaba, iba para luego vender. Claro. Después de la guerra vino la posguerra, que no fue mejor que la guerra. Peor, mucho más hambre. Había una penuria terrible. Ahí nació el estraperlo. Eta estraperlo erosi indabak eta gauzek. Las regateras. Las regateras. Regaterak izaten ziren, eta joaten ziren Mugire. Yo me acuerdo de esas gentes que iban hasta Munguía a buscar alubias y a buscar todo, todo. Y entonces eso vendían con un sobreprecio, ¿no entiendes? Había un fiscal, una persona que le nombraron fiscal, que se ponía en las estaciones, y todo lo que veía decomisaba. Orduko maizu maistrak, Maistra, maistrak izan ziren. Bueno. Bai. Bat izen zen, bueno, doña Consuelo izen zan Zeberiokoa, eta Hobe hau izen zan. Bai bestea, frankistea, txikitxu izen zan, bai atzazalatatik honaino goraino. Eta euskeraz berbaitzea eta Ke ba, euskera kanpoan ez dut esaten ez zeudela Ez egiten berbarik. ez ez. Y claro, primeramente para entrar en la escuela teníamos que cantar el cara al sol. Lehenengo berbea, Ave Maria Purísima. Gero, danak, holan iladatan ipini eta Viva España. Abestu. Beso altzeu eta Viva España. Además, nik akortan San Rokera joan ziren Laurane eta Susana Luberretako. Jantzi batzukaz zuriek. Eta hemen lora batzuk, kabeline batzuk gorria eta berdea. Eta detenidutero neudien. Gero soltau inoztien, eh? Rojo, blanco y verde eroan, batera, pentsau ez.